Andoni, gaina, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Andoni. Kasualitatez ez daki iguala izango nala, ez? Baina atzo Urretxindorrari buruz aritu ginen, Kepa Enbeitari buruz hizketan. Eta hori da zuk aste honetarako hautatu duzun animalia edo hegaztia. Bai, hegaztia Urretxindorra hautatu nuen, bai. Ez dakigu beste Urretxindor bateta zariko ote zaren, ala bera ote den, edo... Beste batez zariko, nahi. Beste bat. Eta zein dira Atzo Kepa ezaugarriak? Enbeita aritu zinetenen, Ja. Ze, bueno, ezaugarriak ongi kantatzen duela. Hori izango da. Eta maiz eta ongi afinatua. Bai. Nor da? Eñauta Agirre! Da, bai. Hauz bixikoa, Bai, seguraski, eta horregatik aukeratu dut Urretxindortzat. Seguraski ondoen, beti gustoak eta gustoak, ez da, baina ondoen kantatzen duen bertsolaritako bat, ez da? Bai, oso ongi kantatzen duena. Gainera, askotan esan izan da, ez da, ez dela berdina kantatzea eta bertsoa botatzea edo bertsoa kantatzea, eta ze ongi kantatzen duen bertsoa Eñauta Agirre. Bai, intenzionalidadez, ez da hotza eta afinazioa bakarrik. Dena. Intenzionalidadea, kerak, nun egin paladina bat eta nun azkartu, bueno, danak ondo egite ditu Eñautekoiek. Norbaitekin konparatzeko danak aso, Aitor Sarasua zena, zen beste bat oso ongi kantatzen zen, adibidez, ezta? Egia. Baina, bueno, gaur Eñauti buruz arituko gara. Oso ongi. Eta Xabier Letek hasitako bideari ere jarraipen ederra egiten dion mutila, ez? Hori da. Kantakera alde horretatik eta... Halaxe da, Eñaut Hernaniarra da, 1977an jaioa, eta, bueno, umetatik hasi zen, ikastolan, bertsolaritza lan zen, nik uste du langile ikastolakoa dela, eta Juan Jouria joaten zitzaiela, 80ko hamarkadaren erdialdera, bukaera aldera, Juanito Dorrosorok ateratako liburu eta kasetaiekin, eta Eñaut ume zela han hasitakoa da. Bere gelakideekin, eta gustatu ite zaizkio umeari, ez dakit Zaldi Zuriarenak, edo Juana Bixenta Olaberenak, eta bai doinuz, eta bai esakeraz, eta animalia daudelako, eta umei gustatzen zaizkie kontu horiek. Eta Eñautire gustatu egin zitzaizkion. Bai, gainera Hernanen adin inguru hortako bertsolari mordoxka bat badago, ez da? Bai. 80. hamarkadako bertsoskolako giro hori, ez da? Bai, 70 jaiotako desente dira, garai batean, anatx zahartxeagoa, baina Aristorena ere bai, baina gero etorri ziren, Maialen Bea, Unai Agirre, Eñauten anaia zaharra, Iraola, Osa, mordoska bat, Jose Luis Urdangarin. Kuadrilla handia. Kuadrilla handia, bertso eskola bat osatzeko gaina. Baina, bueno, Eñaute pausu hori, irakaskuntzan hasi jolasean, ordu batzuk emanaz, gero bertso eskolara pasa, bertso eskolan iskine batean bertso jarriak eta kantatu, eta gero hasi ala edo gaitasunak trebatu ala, beste iskinara eta bapatean saiatu. Bueno, gure bertso eskolen eta martxa hori izan da. Iraulio Pantxalone, bertso eskola. Izen berezi jazun, ez dakit nondik datorkion ere. Beira? Oso berezia. Pentsatu ezak egurrengo baterako, ateratzen dugun historia hori. Iraulio Pantxalone. Historia politia izan dugu, bai. Kamiseta bat, ez dakit gogoratuko dezuen, 8A bat, baina ez etzana baizik zutikakoa. Zutikakoa, bai. Nik uste den Maialen Lujanbio diseinatu zela gainera. Ara. Bueno, Eñautek besteak beste lekua egin du bereziki bertso idatziak abestuz, bai? Eta bertso batzuk entzungo ditugu. Uste dut, Xabi, zurea direla bertsoak? Bai. Eñauta Agirre. Topaketa bat egin berri da kulturaren abaroan, bersoaren urtaroan, hitza bizitza irudimena ahoan, nola bersoan neurriz jantzita mugetan aurrera doan, gure kabio paroan, Euskal Herria mundu txiki bat bihurtu da azaroan, Ederra, Kulturarteko topaketak, ez? Bai. Ahozko improvisazioa munduan, okerrezpana. Bai, hori da. Hori zen leloa, ez? Leloa, zeu jarritako bersoa da, hori. Eta 2003, ez da? Orain buruz egin nahi, zen? Bai, 2003. 20 urte aurten beraz, begira. 2003 izango zen, bai. Hori da. Dena den, Eñauta Agirre gaur egun askoz gehiago mugitzen da kantatzen duenean, ez da? Berak ere ikasi egin du, ez? Ikasi egin du, edo igual beharra, Guerek egotak egin mugitzek, ez dakit balantza o zalantza den, baina, bai, egia esan, oso ondo kantatzen du, oso ondo afinatzen du, bai musikarekin, da bai akapela bersoa kantatuz.
Bapatean ere egin zuen bere ibilbidea, Bapatean ere aritua da, Einaut. Nik uste dut, Osinalde sarian gaztentzako berso onenaren saria pare bat aldiz irabazi zuela, Gipuzkoako herriarteko 89ko hartan parte hartu zuen Hernanirekin, Bapatean ere ibilia da, desente. Baina, bere txokoa topatu dut, horretik ekarri dut batez ere, bersoaritza talaia askotatik bizi daitekeelako. Eta bere txokoa topatu du, Einautek, askotan bere anaia Unaien laguntzaz eta bar, bere txokoa topatu du, berso zaharrak kantatuz, berso zaharkituak berrituz, berso berriak kantatuz, bereak, besterenak, hor badago altxorra hundi bat, eta, jendetaratzea gauza ederra da. Bai, orain beste bertso batzuk entzungo ditugu Einauten ahotik, eta kasu honetan, Andoni, zuk idatzitako bertsoak dira. Ea nola kantatzen dituen? Errege goiz bateko azken opari zen, amuriza zelari zenik amuri zen, nik aldakit zergatik maite mindu nintzen, bihotzak beste gauzi ez zidan agintzen. Nik aldakit zergatik maite mindu nintzen, gorputz kontua soilik ez zait iruditzen. Andoni, eta bertso hau, gogoratzen zenuen? Bai, gogoratzen nuen. Nik uste dut, aspaldi jarritakoa dira, goen dela 30 urte, nola berso zaletu nintzen kontatuz. Doinu bada eharra eta ahotsare, bai. Bersoak ez daka beste misteriorik. Bueno, amuri zen arraro hori ez bada. Ze gauza, Garai hartan urtarrila aipatzen zenuen, alegia finala urtarrilean izango zen. Bai, 80ko finala errege goiz batean izan. Errege goiz batean. Errege egun batez. Esan bezala, anaia Unai ere bertsolaria du. Agian etxetik bertso zaletu dira, Andoni? Bai, horrek erakusten du, bai, Unai ikuste dut eskolartekotan jokatzen zuenean eta beti nahi izaten zuela doinu zahar berrituren bat eraman plazara. Eta garai hartako liburuetan eta etortzen ziren pentagramak eta baina solfeoa jakin beharra zegoen da bar. Eta nik uste dute Agirretaren aitak, Paulok, zekiela solfeoa eta arekin deszifratzen zituztela horrietako doinuak. Bueno, etxetik hasi, errezildarra, Agirre jauna, errezil, Hernani, etxea, bertso eskola, musika, gauza guzti horiek batu eta gauza politak sor litezke, ekosistema baten frutu geha danok ez da. Bai, alaxea, bai.